Zorginak, ba, izan guztuko zorginin kontu bat. Ja, itxe baten, bazarri baten, ba, etxiko Andrea, ez da, etxiko Andrea Zarraz, geratzen zen, goruetan, goruetan bak zuz hortan, goruetan, arixe egiten bai, ardatzien edo. Goruetan geratzen zen, gabien behan du arte, ez da, darrak ogera joan da, bera, egoten zen. Oain, zuon duan, itxen, eta, etotzen zeion, gau batzutan etotzen zeion, tximinatik bera, katu galtz bat, katu galtza, ez da. Eta katu galtz hori biltzen, biltzea omen zanan, eta gero, hiesi egitea omen zuen, lehen gobidetik. Eta hori behin da berriz, pasatzen zaitzeion da, esan omen zion bere, bere zenarrari, zu gauzi pasatzen zaipa, gau ero etortzen da, katu zahar bat, katu galtz bat etortzen da, eta hain zibiltzen da. Eta joño, bakitu zein guen. Ba, neu eratuko nahi zuen lekuen, eh? Neu eratuko nahi zuen lekuen da ardatzen baina bilberzela, ez da. Eta, ba, hoxin zuten. Ba, beste joan ziren oera eta gehiatu zen eziko hori. Eta orduan ere etorri zen. Zera, etorri zen katu hori zari eta ebizan aratona eta aratona. Da, harako baten arpegira begiretu omen zion, katu horrek. Da, esan zion. Zu gizuna izan da ardazian, goruetan. Da bestiak, eta zu katu izan da barrikitan hartu makile bat da jo omen zuen. Baina jota gero ere, izegin omen zuen zera. Katuak, bai. Eta hor nun urrengo egunean entzun zen, urri da. Abaze urruti bateko atzua, atzozarra, bizkarra izurra poruta zegoela. Da, zan, katu itxura hartuta zorgina, zan, zorgindua. Etxe batean zebizen goruetan, oran eitzen, ez da gabian, gizona tandria, badierdu goruetan. Da, katu hondi bat, bentanara, da. Gizona izen da goruetan, katuek ezagotzen. Eta bestiak, katua izen da barriketan, joten dugu goruakin. Katua bizkarrian, da urrumaka, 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 ordoiak katuoi. Eta urrengoko egunean, hauzuan bizkarrazurra puntuta duela atzua. Olako txiak, zorginen kontua dia horrek, eh?